gaztelekuan, ikastuztean zehar ere, nerabekin hezkidetza sustatzeko beste tailer batzuk ere antolatu izan ditugu, eta aukera hau sortu zanean, ikusi gendun, hildo horretan lanean jarraitzeko aukera interesgarria zela. Neri asko gustatu zait, mentoreak beraiek direla tailerrera datozenak, bai gaztelekura bertara, baina nerabekin beraiekin genero estereotipoien inguruan hausnarketa bideratzen dutenak. Gu hor gaude, ez hitzaileak, baina mentorea bera da, bere esperientzitik ari da hitz egiten. Badituzte estereotipoak. Akaso diskursoan gai ikusi ditugu, esateko emakumezkoak ere teknologoak izan daitezkela, zientzilariak izan daitezkela, baina gero tailerreko momentu batzutan ikusten zen zientifikoak gizonezkoak irudikatzen dituztela, aurkikuntza gizonezkoenak bakarri dakizkigula, emakumezko erreferenteak ez ditugula ezagutzen, guzti hori agertu da, orduan estereotipoiek badituzte, baditugu, gu barne. STEAM lanbideetan emakumeak badaudela eta historian zehar ere egon direla, eta emakumeak ere gaitasun guztiak dituztela lanbide horiek ondo burutzeko. Nei, atentzioa eman didana izan da, nerabek errazago irudikatu dituztela emakumeak gizonezkoenak izen diren lanbidetan alderantziz baino. Kosta egiten zitzaien, gizonezkoak zaintzako lanak adibidez, ondo egingo dituztela, emakumeak bezain ondo egingo dituztela aitortzea. Eta aldiz, emakume bat zientzilaria izan daitekela, bai, zergatik ez. Baina, aitak, ume bat, amak bezain ondo zainduko duela, ez, amako betoz, bai. Norabidea, hori ikusi dugu, interesgarria. Aberatza eta interesgarria. Erpikatzen ondo. Bai, beste talde batzukin, baina, bai.